aukerarik ez da. Nik ere pozik egingo nuke goizean lo eta siesta. Semeak du pelotan partida, tako ta pelotak presta. Zer nahi nukeen ez dut esango, baina hain zuzen hau ez da. Astea jada bukatu zaigu eta esango detakabo, atxeden hartu beharra dago eta gustora zeharo. Baina banaukanik beste plan bat, etzena horren arraro. Nik hegaldi bat hartu nahi nuen, dorre bikirik ja ez dago. Oporrak joan zaizkigu